Egunon eta ongi etorri guztioi datorrela saio berrira. Hilabetero elkartuko gara hemen, hilabeteak zer ekarriko diguen kontatzeko. Eta datozen 30 egunei buruz jakin behar duzuen guztia kontatzeko. Goizeko 10 dira eta gu asteragoaz. Valentziari begira hasiko dugu gaurko saioa, izan ere politika atalean Carlos Mazón, Valentziako presidenteak, gertatutako katastrofearen aurrean eman duen erantzuna aztertuko dugu. Behar den mailan egon alda. Nazioartean Donald Trump ikusiko dugu, izan ere 2025ko agenda prestatzen ari da, bigarren aldiz hauteskundeak irabazi ostean. Zen neurri jarriko ote ditu bigarren gobernaldi honetarako? Bestalde, abenduko zubirako prest, turismoak egun hauetan, funtsezko data horietan izango duen eragina ikusiko dugu. Eta amaitzeko, abendua aipatu bezala kontsumoaren hilabetea da. Eta horren harira, gure kolaboratzaile den Mikel Perezek laguntzatxo bat eskainiko digu, data hauek hobeto kudeatzen jakiteko gastuen aldetik. Eta orain bai, amaitzeko Durangoko azokarekin mukatuko dugu gaurko saioa. Izan ere, bueltan da berriz ere aurten, bere 59. edizioa, aurten abenduaren 5-tik 8 izango da, eta gero zehaztuko dugu gehiago. Aurreratu dizugun bezala, Carlos Mazón Valentziako presidenteak kongresuan parlamentuan adierazi duenez, urriaren 29an gertatutako katastrofearen ondoren dena lehen bezala uztea lortzen ez badu, ez dela hurrengo hauteskundeetan aurkeztuko esan du. Horrez gain, egoera ahalbidetzen denean eta normaltasuna berreskuratzen denean markatu, 2025era hauteskundeak aurreratzea ere aurre ikusten du. Irudiek beren kabuz hitz egiten dute. Euri jasek iragarpen guztiak gainditu zituzten. Valentziako erkidegoko zenbait tokitan metro karratuko 200 litro baina gehiago erori ziren. Ordu gutxiren buruan, euri jasek kaleak urpean utzi zituzten, auzoak inkomunikatuta eta 100 bizilagun euren etxeetatik altzuten apurra salbatu nahian. Zalantzari gabe tanta hotzak utzitako egoera benetan larria da. Zorionez, elkartasunak ez du etenik izan eta herrialdeko hainbat tokitan laguntzeko ekimenak antolatzen ari dira funtsezko hornidurak Valentziara bidaltzeko. Eta hauetako puntuetako bat Legazpiko gaztetxea da. Hain zuzen ere, bertara joango gara zuzenean, gure lankidea Ander Romazabal bertan bai dago. Egunon, Ander? Bai, egunon Maialen eta egunon entzuleok. Gaur Valentziari buruz hitz egingo dugu. Legazpiko gaztetxera etorri gara, hemen bilketa bat egin dutelako. Etorri nirekin eta ikusi nolako bilketa egin duten Legazpiko gaztetxeko gazte guztiek, eta nolako ekimen oso solidarioa atera duten aurrera. Eta horretaz hitz egiteko, Igor Baigorrekin elkartu gara gaztetxeko kidea. Hoi da, egunon. Zemuz? Ondo junda, espero baino jende zerbait gutxigo, baino jaso die materialak, eta hori, gogotxu. Bueno, eta konta eguzu pixkat nola sortu zen ekimen hau, nola bururatu ziteizuen? Bai, ikusi eta azken astetan Valentzien eman dan ondamendia eta hori, eman den Uoldek, gu eta gu asanblako kideok eta Legazpiko beste gazte batzuk, elkartu ginen iteko olako ekintza bat, olako elkarlan bat, eta bilketa huera eraman genuen aurrea, eta gaur izan da hemen gaztetxen, eta gero baita ongo da beste Legazpiko hainbat tokitan bilketa egiteko aukera. Hori da, balorazio txiki bat indezu, igual jende esperotakoa baino gutxiago izan dela, baina espero da Legazpiko kideek aste honetan gehiago etortea gauza gehiagokin, ez? Bai, hori da, hemen azkenen gaztetxen egia da egun bakarreko bilketa zala, ez? Orduan, jendek agenda ja okupatu baldin bazitun ezin izan dela torri,
baina bakigu jendeataz hemen ez ona jarri bere arropa, bere janarie, baina bai jarriko dela beste toki batzutan. Eta gero, hemen bildu dezuen material guztia nola eramango dezue Valentziara? Baingo dugu, Legazpiko ekimen hau antolau deun pertsona guztik edo eragile guzti bilduko gea, eta jarriko ditugu furgonetak, kotxek eta Valentziara emango hori izango da hurrengo ostiralen. Eta hori, plana da hau dena furgonetatan sartu, espero material asko izatea, eta baita ere voluntario asko jutea. Hori da, eta gero han pasako dezue, asteburu oso ulertzen dut, ez? Bai, hori da, ingo deu bi herritan, egun bat baten eta bestea besten. Da, plana da zuzenen ematea behar duten hoiei janaria, zatik hori, komentatzen zuten bileran, aidala gertatzen batzutan, ezakit, materiala bidera nahi bai, baina igual gehatzen dela bidetik, eta guk hori ez dugu gertatzen nahi, orduan zuzenen ematea erabaki dugu. Hori da, eta zuek ekimen hau antolatzerakoan, ze material nahi zuneten jendeak ekartzea? Bai, guk asko duguna da gehien bat janaria, kontserbako janaria, kadukatzen ez dana, baita ere lejia, guante, garbiketako materiala, han Valentzin garbitzeko materiala, animalin erropak, ura, bai hori, higieneko materialak, dolako gauzak. Eskerrik asko benetan Igor etortzeagatik eta elkarrizketa hau azeptatzeagatik. Plazer bat. Eta horrengo batean ikusiko gara. Bai, horrengo arte. Eta zuei, badakizue Legazpin aste hontan zehar ekimenak egongo direla, baina Euskal Herri osoan daude gauzak egiteko eta lagundu nahi duenak informazioa bilatzeko bai sare sozialetan, bai interneten, eta hor aurkituko duena. Eta hau esan da hurrengo arte. Eskerrik asko, Ander, informazioagatik, eta guk orain, Valentzitik Legazpira jungean bezala, Legazpietik Ameriketako estatu batuetara egin behar dugu salto. Izan ere, azaroaren 3an hauteskundeak izan ziren, eta Kamala Harrisekin lehian Donald Trump izan genuen, eta ez lehian izan bakarrik, baita ere irabazi zuen Kamala Harris garaituta. Hasi da jada bere gobernu berria eta proposamenak sortzen, oraindik ez du ez ziurtatu, baina ikus ditzagun aurre ikusten dituen proposamen hauek zein diren. Migrazioakin hasiz, inoizko deportazio programarik markatu handiena burutzea aurre ikusten du, eta paperik gabeko migratzaileei atxilotzeko ahalmena emango die tokiko poliziei. Zentzu honetan migrazioa mugatu nahi du. Abortuari dagokionez, Donald Trumpek ez du eskua sartu zuzenean, baina abortuaren legea debekatu nahi duten lekuetan, argi behardea emango die, haien esku geratu dezan azken iritzia. Merkataritzara joko dugu, hemen baita eskua sartu baitu, eta 20% muga zergak ezarri nahi dizkie atzerriko produktu guztiei, eta 60% Txinatik bidalitakoei. Txinarekin hain justu merkataritza gerra gordindu egin nahi duelako. Merkataritzatik zergetara pasako gara, zergak jetxi nahi bai dizkie enpresa handiei, lehen agintaldian egin zuen bezala, eta horrek herrialdearen zorrak handitu dezake, dagoeneko nahiko altu dagoelako. Ingurumenean ere izan du zer esana, Trumpek ukatu egiten du klima aldaketa, eta horrez gainera aurreratu du ez diela kendu egingo dituela autoelektrikoak erosteko diru laguntzak. Bukatzeko, LGTBI+ eskubideak, trans eta ez bitarren eskubideak murriztu egin nahi ditu, eta esaterako pertsona transak kirolarloan debekatu egin nahi die, adibidez gizon trans bati, emakume den trans bati, emakumezko kategorian kirolarloan lehiatzea. Horrez gain, aurreratu du, kongresuan bi genero baino ez aitortzea nahi duela, gizona eta emakumea.
Hau ikusita, honez haratago joan nahi izan dugu, eta bi hiritarrekin egon gara, Kristen Mongoben eta Camille Crosby, eta behaiek nola bizitzen ari den egoera kontatu digute. Uste du Donald Trump baina lehenago hasi zela. Askoz muturrekoagoa egin du dena Bushen gobernuak ezela eta lehenago ere bai. Clintonen urteez oroitzen bagara, Clintonen atzetik joan ziren gauza guztiengatik, eta nire bizitzan inoiz zapatu ez zituzten gauza sexualez ari gara. We're talking about sexual things that in my life they had never talked about. We have so many people. Hainbeste jende daukagu, eta hau ere lagunak eta familia dira, ezin dut politikaz hitz egin haiekin. Oso kezkagarria delako nola sentitzen diren. Iruditzen zait, ez zaiela mundu osoa axola. Ez pobrei, ez beste inori, beraiek izan ezik. Ez dago ondo. Ez da zure seme-alabak entzutea nahi duzun zerbait, badakizu. Han bizi ginenean, nire seme-alabak txikiak ziren. Eta benetan ez zitzaidan gustatzen nola hitz egiten zuen entzutea. Eta orain, jendeak zinezko hitzak erabiltzen ditu. Agian Espainian onagarriagoak zirenak, baina Estatu Batuetan ez zen onargarria zinezko hitzak eta beste gauza batzuk esatea. Eta orain normaltzat jotzen da. Diskurtso orokorra hain zakar eta zikin bihurtu da. Trumpek elkarrizketa eta mitinetan egiten zituen gauzak zikinak izan ziren eta hain dira kezkagarriak. Beraz, gainerako herrialdeek gero eta zakarragoak dira. Alderri errepublikanoa eta alderri demokratikoaren artean zibiltasuna eta errespetua zegoen. Orain ez dago gizalegirik haien artean. Eta hain da zakarra eta tristea. Eta ni erabat izututa nago. Ez dakit zer izan zen lehena. Ez. Agian, streaming zerbitzuak erabiltzea, eta telebistak ez ikustea emisioan, lehen gauzak gehiago zentzuratzen dituztelako, eta orain jendeak dena ikusten du Netflixen. Ez dago zentzurarik. Ez dakit zer izan zen lehena egia esateko, baina orokorrean gizartea zakarragoa da. Zeresan handia ematen ari den gizona da Donald Trump eta zeresan handia emango duela dirudi, baina guk alde batera utzi beharra daukagu eta gurera etorriko gara. Izan ere, abenduko zubia eta gabonetako oporrak izkinaren bueltan ditugu eta milaka pertsonaia da hasi dira beraien iesaldiak edo bidaiak antolatzen. Zu ere hoietako bat bazara, intereseko zerbait ekarriko dizugu orain. Izan ere, Asier Murillorekin egon gara, bera eduki sortzailea da, eta Euskal Herriko txoko jatetxe eta esperientzien inguruan sortzen du edukia bere sareetan. Kaixo, ni Asier naiz, Otat urte ditut da Azpeitiarra naiz. Proiektu honekin hasi nintzen, berez, nik naken gogotik, nik itenun nire denbora libren hasi nintzen toki bisitatzen daola, eta basikamente hortik esan dut, zeba, ez grabako da sare sozialeta igoko, eta hortik hori izan zen arrazoia. Nire helburu nagusia da gazteei laguntzea toki ezberdin eta joaten, plan ezberdinak egiten, ze askotan ikusiet, nire ingurun baitare, jende askok beti plan berdin egite ditula, herrikok guraldi honetan alimau danak leku berdinetan ikustega, orduan beste toki aukera tematiko intentzioakin. Saiatzen naiz, minimamente infrastruktura bat izaten lekutan igotzen, ez den nahi esplotau da masifikazio asuntota iritsi, orduan beti nire kriterioetan sartzea zerbait ezaguna dagoen albodun izatea. Ez ezaguna. Lehenengo bideoa igo nuen probatzatikan, eta ja lehenengo bideoa 300.000 pertsona eta iritsi izan. Orduan, lehenengo bideokin susto sorpresa hori hartu nuen, eta horrekin hasi ditzen konturatzen esaten, joder, zerbait igotza alimat, kontu zibili beharren zela. Nire kasun asko kritikatzen duten gauz bada, baina nire iruditzezat, nire publiko, nire audientzian 80% aurreko informetan
ikusi nuna, 90% euskaldunak dira, orduan bertan hauek kultura errespetatuko dute eta bertako inguruak errespetatuko dituzte, ze behaien etxetik gerture izango dituzte. Ba, askotan nik ere iniziatiba desberdinak egitze ditut batzutan lekua ez erakustekoa bideoan eta benetan interesatuta daudenei erakustea, edo baita ere, ni bidaltzen dieten mensajetan, ni baita ere du komunidade bat, komunidade bertan tokiak errespetatzeko, eta baita, azkenen, nola euskaldunak dian publikoa eta ez dan kanpoko jendea, nahi izateu bere ingurua errespetatzen dian bezala, behaik errespetatzea. Nik esango nuke, egia da, ni bastante kasu polemikotan sartu naitekela, baina nik igotzen ditudan tokiak beti irizpide batzun arabera dira, eta irizpide horiek, esan dudan bezala, beti toki ezagun baten albotik izatea. Orduan, ez da oin bilatze leku ezkutu bat, eta igoitet, ez beti kontun izatet, zerbait albun da ona. Kanpin bat, eta kanpin horren ingurun daude turistak, giri esatenak, horietan horren albuntze ona. Osea, edo zeinek kanpin bertatik ikusi leiken toki bat da. Kritikak asko. Kritikak, ia bideo danetan. Baita nien ikuten ez polemika bila, ze polemika horrekin birala itea. Zanik askotan esaten bideotan rincón no tan conocido, baina beti izatea rincón conocido baten alboan. Orduan da, nik tituloekin pixka jolastet, hola jende dana aztea polemikan, aiza erakusten lekuak, baina ez berez ikustale mazun mapa bertan, dago, zerbait ezaguna, eta gero nien izen leku hori esaten 5 minutura. Mundu hontan hasi nintzen momentun kritikak jasoko nitula uste non. Orduan, hasiera batetik alnon mentalizauena egoten saia naiz, aldudan errespetu guztienekin itet, baino jasotzeko momentun balorako nuen ze nolako inpaktua sortzen ari nizen leku horretan. Baina beti, esaten dudan bezala, saiatzen naiz, ezagunak dian tokitan da izaten. Instagram da TikToken inpaktua izan daitekena masifikazioetan, hainbat lekutan ikusi da. Eta nik baloratzet, segun ze leku, segun ze toki interesgarri, oso birale egin daitekela, eta horretik saiatzen naiz, behintzat infrastruktura, soportaleken infrastruktura bat dagoen tokitan izatea, eta ez edozein leku menditik jun behar dana olako zerbait. Eta gabonen inguruan gabiltzala, opari erosketak, jaigiroak eta afari eta bazkari bereziak, gure poltsikoentzat zama bihur daitezke ondo kudeatzen ez badakigu noski. Eta guk hemen datorrela saioan, hori zuei laguntzeko eta hori gerta ez gertatzeko, gurekin daukagu gure kolaboratzaileetako bat. Uste dut zenbait aholku ekarriko dizkigula egun hauetaz gozatzeko eta urtarrileko aldapa gogorregia ez izateko, ez da, Mikel? Bai, kaixo, denok dakigunez abenduan eta bereziki gabonetan diru gastua asko handitze da, eta ni aholku txiki batzuk ekarriko dizkizuet, hau pixkat ekideteko. Lehenengo aholkuan netzako garrantzitsuena izango zen, eta da aurrekontua itea ez, jakitea zenbat presupuesto edo zenbat diru dakaun, eta hortik aurrera ezin gehan pasa jakitea, eta zenbat diru gastatu dezakegun hori jakitea. Nik ezakitzuk ze ohitura dakazun? Ez, nik egia esan aurrekontuak iteko otxura hondik ez dauket, nik beste aurrekontan asunta hau beste bat zeguzteiet, nik hemen. Bai, ni uste aholko osona dela, zera gero bigarren aholkua pixkat lotzeko izango zala, hori ez ustia... Hemen igual, bai, hemen igual, bai. Ez ustia, azken egunerako erosketak, hori jende askori gertatzen zaion arazo bat dalako, eta, askotan hori gertatzea ez, bukarako uzten ditugula erosketak, eta gero kexatzekea gauzen prezioi buruz.
Gero beste aholku garrantzitsuenetako bat ola presekin pixkat lotzeko netzako izango zen, ofertak edo deskontuak bilatzea. Hau gustatzen zait. Hau, Bai. Hontan zalea naiz ni. Bai, eske azkenian batzutan produktu fijo bat erosi nahi deu eta denda edo toki edo interneten ikusten dugun lehenengo tokitan erosi nahi izate dugu, baino bereziki oso garrantzitsua da deskontuei erreparatzea, ze askotan produktu berdina dendaz berdinetan ez dago prezio berdin batean. Gero ere, honekin pixkat lotzeko, oparien inguruakin nik bereziki aholkatzea dizuet ere, pixkat gure eskuz egindako opariak ere egitea ideion bat izan daitekela, azkenian pixkat zerbait pertsonalagoa dalako, eta nik uste... Eta honek igual askotan ilusio handiagoa ikeu, ez? Ez dakit, zerbait pertsonalagoa izan da? Bai, horregatik, nik uste askotan zerbait denda batea junta erosi baino, hobeto eta politago azkenian da gure eskuz egindako zeo paritza. Ni naiz oso abile hontako, baina egia esan, hau... Bai, hau egin nahi dutena, pixkat ere ikusi behar dute eskulanetan edo pixkat trebetasun euki beharko dute. Importantea intentzioa da, intentzioa eta asmoa ez da, orduan, bueno. Bai, azkenian oparien asuntua detaiak dira eta ez bakarrik prezioa edo zenbat kostatu den erreparatzea. Eta gero bukatzeko aholku modun, pixkat elektrizitate kontsumoa eta argian erabilpenai buruz aholku txiki bat bota nahiko nuke. Azkenian gabonetan argi asko eta adorno asko jartzen ditugu, eta nik uste askotan estesiboa edo gauza gehiago jartzen ditugu. Gainera elektrizitatea gaur egun ez dago oso merke ez, eta orduan argia eta... Horregatik, jendiak pixkat fakturan aurreztu nahi izan balu, pixkat honi erreparatzea ere alderdi garrantzitsu bat dela usteet. Eta gero gaina, ez daki, geroz eta goizago kaleko apaindur argi horiek geroz eta goizago. Nila herri batzutan ikusi jut dena montauta dauzkeala. Piztu ez dakit, baina... Azaro erdialde eta bukaran jazten dira hiri handienetan bereziki argiztapenak ipintzen, eta ere udalentzako pixkat igual. Eta Mikel, zuk ustezu aholku guzti hauek jende gero errealitaten kalean kontutan izateituela edo... Nik uste denetarik dagoela, badago jende asko igual oso gabon zalea dan eta pixkat hau guzti asko gustatzen zaion eta ez du aholku hauei edo gastu hauei erreparatzen, baina gero ere nik uste badago jendia pixkat ikuste gula mentalizatuta dagoela, azkenean gastu handia dela eta pixkat honi erreparatzen dela. Gero askotan igual teoria jakin badakigu eta praktikan beste kontua da. Bai, teoria erreza da ikusten dezutenez, baina egia da gero praktikan jartzea pixkat gehiago kostatzea da. Eskerrik asko, Mikel, espero deu baliagarriak izan tezkizuela, eta joan aurretik uste kalean izan zehala ez? Hau dena ikusteko, kaleak zer dioen honen inguruan, eta aholku hauek kontutan dituen edo ni bezalako hien. Pixkat kalean inkesta txiki bat egin dugu, jendeai jakiteko nola hartu dituzten aholku hauek, eta beraiek bereziki gabonetako kontsumei buruz nola egiten duten. Minuten dugu asko urtero, eta maidana dau bete-bete eta beti, beti dau janari morto bat. Etxean egisa da, janarizan konsumoa ondisa dela gabonetan. Batzutan igual baliteke baietz, baina nire etxean pertsonalki normalien kontsumitzen dugun guztia gero urrengo egunetako bebai aprobetzetan dugu, edo nire kasuan bebai deko guztela animaliak emoten dutzegu animaliei hasike. Horiek egiteko, azkenen pentsau badiela egun batzuk inportate diena eta urten ez darela olako egun asko, baina arduratxoa izan eta ez pasatzea. Nik uste igual dela segun zoitura etxetan, igual urten zehar balin badago kontsumo nabarmen bat edo konstante bat ez da izaten hainbesteko, baina beste batzuk badare dana gabonetan izaten dana, orduan nik uste hor baita batzutan juniten dela kontsumo askutik. Yo creo que es algo que tiene que ver
nire ustez adinarekin zerikusi handia duen zerbait da. Usteet zenbat eta zaharragoa izan, orduan eta garrantzi gutxiago ematen diegula gauza materialei eta opariei. Dauko soziedade bat dela bastante materialista, ez? Eta, danoi guzteta jakitzia erregaluak eta bertan dirua gaztetzia. Azkenean horrek ekonomia bultzatzen duela uste dut, baina ez dakit merezi duen. Ondo legoke kanpaina bat hastea globalizatua eta hilgarria den kontsumismo horren aurka. Baina uste dut enpresek ere ez dutela gai honetan laguntzen hau gelditu ahal izateko. Eta Gabonetako opariak aipatu ditugu. Gabonetako oparietako ideia paregabe bat Durangoko azokan erostea da. 2 aste baino ez direlako falta, lehen aipatu bezala, Durangoko azokako 59. edizioari hasiera emateko. Aurten abenduaren 5-tik 8 izango da eta landako eta gaineko guneak sortzaiez eta jendez beteko dira. Aurten landako guneak 274 erakusmai ipiniko dituzte, eta 153 partaidiren artean. Hauetatik, eta 933 kultur nobedade egongo dira kultura zalek kulturaz gozatu ahal izateko. Azokako guneak goizeko 10:30 8:00 egongo dira zabalik, azken egunea igandeak kenduta, 6:00 itxiko dituztelako ateak. Eta Durangon ez da izango, baina aurten ez behintzat, baina gurera bai etorri da, hementxe daukat ondoan, ongi etorri Jon. Jon edo Blind, ez dakit zure izen artistikoa Blind. Nondik dator Blind izeneko? Ni hasiera batean beste izen bat naukan, Lil X, eta ez haukan zentzu handirik, eta pentsa honean benetako izen bat lortzian, benetako benetan representatzen sostana, eta ni daltonikoa naiz, eta daltonikoa inglesez da colorblind, eta hori erabiltzen blind, berez blind 09, inglesez, baina hortik datorren izan. Eta, hizkuntzak aipatu dituzula, euskeraz, erderaz, nola kantatu? Ni hasi nintzen erderaz abesten, eta inglesez nahaztuta. Ez daukat ingles oso ona, baina hola hasi nintzen. Da horko, ni hasi nintzen erderaz abesten, erderaz entzuten abalako musika. Ni kontsumitzen abal musikia erderaz alako. Eta erderaz irtetzen jaten itxia. Egisa esan, azkenengo proiektutan abien ala nintzen ondikan estarela kaleratuta, baina bil euskeria sartzen, da dauka pentsauta laizter albuntxo bat, ero EP txiki bat ondikan hortxe gabiz lanian, euskera zitzen, eta hori. Eta, publikoan erantzuna euskeraz ez abestea, nola... Nik uste dut Euskal Herrixan hemen euskeraz abesten bozu, publiko bat eukiko zula, eta jendeak gehiago lagunduko etzula. Ni hasiera batian pentsatzen nahan ezala hola izan behar, pentsatzen nahan euskeraz, ez da heldu behar inora. Ni nahi dute Madrilen entzutia, ez dakit entzutia, baina hola ezin zabezen. Nik uste dute oso garrantzitsua dela norberan hizkuntzak erabiltzia bestixetan, eta nik uste dut funtzionoko dela bastante beto, eta ez bakarria funtzionatzen da delako. Adibidez, nera hitxak beti izaten zoztan. Euskeraz zeo zein biako zu, ez? Euskeraz bizio bat eta erdera utxigan abesten zare. Eta egisa esan arrazoi guztia zaukan, da ontxe gabi sortan lanian. Eta gero igual, hizkuntzak ez dakit, euskeraz hemen abesteoi, segun eta ze musika estilok, igual gehiago eragin dezake. Zure kasun zein da zure musika estilo? Nik ez nahan esango daukatela musika estilo beti iguala. Bai da urbanua, rollo urbanotik doia, baina trap, aldotin, rap pixkat bebai, gaur egun eskatain beste gustatzen, baina ritmo afrikanuak bebai, azkenengo EP hontan pop estilo bat bebai, reggaetoia bebai, pixkat. Gustatzen jat estilo ezberdina jorratzia eta pixkanaka betzen jutia eta estilo ezberdina probatzea. Ez gelditzia betiko tokixan. Eta, aipatuta, nolakoa da zure bestien sorkuntza prozesu hori ez, bakoitzan igual ez da beti berdina izango?
Bai, hori, zuk esan duzun bezala. Abestianetan ez da igual izaten. Ni normalian, adibidez nire produktoriakin Mikel, batzutan gelditzen gara, eta egiten dugu instrumentala, o basia, musikia dana, eta gero hortik melodixak etaratzen dut, pintzen dute mikrofonoan aurrian, da letra gabe zezebe, tarareatzen, melodixak etaratzen dut, eta gero aukeratzen dut melodixa pegadizuena, gero personalmente keixen gustatzen jauna bizoi, eta hortik azten ga letran lan egiten. Beste batzutan, letria iain da, igual ez da etxian sare igande baten, eta letri ertetzen jatzu, eta gero hori abestira moldatu biozu. Letra bat, abesti baten konpasetan dana ondo kuadratzeko, askotan moldatu inbia da. Ni parte erixua naiz, nahi xaudot, zerotik, behin instrumentala dauko zula, melodixa sortzi eta gero hortik letria. Nik uste dut resultaua hobi dela. Gero gaina, guain asko ikuste igual abeslarien artean, ez dakit zuk bakarrik lan egitezun edo, elkartze hori ez? Bai, gaur egun, nik uste dut dabilela asko zoet, ni oindala 5 urte hasi nintzen, 12 urte euskala, eta 12-13 urtekin hasi nintzen da ezaguan inobez. Hemengo musika panorama, musika urbanuan, rollo trap, autotuniak indola, ezaguan praktikamente zeren pare bat, eta zian ez ginoan enkajatzen musika batera itxeko ez dela, eta ni bergarakua izan da, gaur egun igual dare 5-6 talde, eta danon artean partekatzen du, musika itzen du, eta pres gare hori danok batera elkartzeko, gustatzen jauna alako. Aitor, autotunea aipatu ez autotunea euskeraz berrikuntza bezala da? Ze gazteleraz, igual... Ni gustot gaur egun ez dala berrikuntza bat, egin dala pandemia ostian, Chill Mafia sortu zen momentuan, Ixa Sakara, Etxepe, Tata Mutiko Denso, jende hone danak. Nik uste dut dala lau bat urte berrikuntza bat izango zala. Gaur egun igual baina nik uste oso gutxitxua bia. Eta, euskara aipatuta lehen esan dezu baita guain, euskara hizkuntzan gehiago ikostela sortzen. Durangoko azokan aurten etzea izango, baina etorkizun batea behi da, gustatuko litzaizuko ideioi burutik paratzen zaizu? Bai, pentsauta beti nik uste dut danok pentsatzen dugula hori, meta bat hola heltzeko. Baina, hortarako lan inbia lehen hau, proiektu profesional batekin jun, publikoa pixkabe zabaldu, publiko ezberdinetara, eta hori pixkanaka. Nik uste dut gaur egun ondiokan ez dela posible, nahi xaote poliki eta denboriakin hartu, eta momentu da nian oso gustora gongo zan olako zozeitxe. Bai, eta, leheno aipatuzu EP bat, eta etorkizunea behi da, zein, igual ez EP luzeako, EP motxeako mugai, ideek zein dien? Bai, ingare nago euskerazko abesti bat sortzen, erdi bukatuta dago, eta hurrengo abestixa hori izangoa, ikusteko zemuz funziona aldaban. Nire oinarteko bastante ezberdina da eta lauten, así que gustot, zela funtzionatzen da, da gero hortik aurrera, pare bat abestitara, eta gero daukat gokua azteko EP hortan, ero albuntxo bat, ondiokan ez dauko bitxita, baina hortan jarraitzea lanian. Ze kontzertuak eta matik ez du edo nola zabe? Kontzertuen asuntua daukogu abenduak 14, Bergarako gaztetxean, danok inbiteta zaet etortzera. Eta organizado hori, hortan gabiz guk organizado, así que bastante lan dago horratzean, da espero dana ondo irtetzia, da sortu dugu Bergarako talde ezberdin danoi aukeria emateko, bai guri eta bai beste danoi. Eta danon artean ondo pasatzeko eta aukera bat izateko. Eta gero aurrera behira, oingoz kontzertuak destaukat pentsauta asko matia. Naixot sorkuntza hortan hor sartzia, nik uste dut material berrixa gero kontzertu honak emateko biharrezkoa dela. Bai, eta Durangoko azoak nahi gehala, erakus lehiotan esan dezu baiet, eta hau txenean kontzertu bat ematea adibidez? Bai, zaitxik ez. Bai, nik uste dut aukera dana baietza esan bia dela.
aukera hona diela, bai. Bueno, urtengo ahotsenean ez dugu izango zu entzuteko, baino hemen bai, eta, bueno, prestatzen utziko zaiteu, eta bitartean aurtengo Durangoko azokan promoa ikusi eta agurtu, elkar agurtuko gea. Irakurtzea. Idaztea da. Irakurtzea idaztea da. Entzutea kantatzea da. Ikustea entzustea. Egitea da. Hartzea, ematea da. Eta onarte gure saioa, gogoratu ez mugitu zaudete lekuetatik, orain musikari emango baitiogu pasoa. Gu gureak bukatu ditugu, baina gogoratu baita ere hurrengo hilabetean, urtarrian eta eguberritako ajearekin segurenik elkar ikusiko dugula berriz ere. Ondo izan eta hurrengora arte. Tengo el camino en la mente, esto es un viaje que nunca termina. Tengo misión inocente, la misión se refleja en mi retina. Lo juro que no por la gente. Contarte soy la propia vida. Tengo que contener. Por primero la esa vida nos sorprende, yo si estoy en la mira. Lo que transmito no entienden, eso no es cosa mía. Con esa cara que trae pretendes que te abran las vías. Cada tema que sale mejora el último, digan lo que digan. Creo que ahora entiendo el porqué, toda la tinta derrocha en mano. Escribo lo que quiero ser, pero a veces fallo, también soy humano. Palma se convierte en lágrimas, con ella conseguí la pócima. A escribir y llegar a la cima no queda lastima. Y siempre hay un porqué, nunca miro al ayer, sabe que siempre tengo sed, no va a cambiar mi forma de ser. Y siempre hay un porqué, nunca miro al ayer, sabe que nunca fallaré, si tú no estás no queda. Siempre le preguntas qué le está raro, qué es lo que pasa. Desde pequeño su camino traza, nunca supo bien moverse entre masas. Desde entonces en un ritmo su alma viaja. Que se cuide, que nunca se pierda en el viaje. Mamá, lo juro, creo que soy bueno, pero falta fe. En la noche se pierde cualquiera, pero no lo haré. Tengo objetivos, es un proceso, lo lograré. Lo pienso y se caen las lágrimas. No me duelen palabras anónimas. Tu letra nació legítima. Tu rapero creo que tiene décimas. Ya, todo pasa ante mí, juro que no me doy cuenta. Tengo que irme aquí pa' que me salgan las cuentas. Tengo el camino en la mente, esto es un viaje que nunca termina. Tengo misión inocente, la ambición se refleja en mi retina. Lo juro que no por la gente, no soy cantante, soy la propia vibra. Sé que tengo que contenerme, si no me pongo el primero en la liga. Ya el primero en la liga. Oh, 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 oh. 09 Colorblind, ya. Es que ricasco.